Koronavirusa iritzi eta lehenengoak pertsiana jaisten kulturgileak izan ziren, zuzeneko ikuskizunak, ekintzak, irakurtaldiak, eta ematen dut, asumatzen dugu, azkenak izango direla ere berriro bueltatzen. Gogor korpatu du krisiak kulturgileoi eta gaurkoan Lutxoegia idazlea gonbidatu dugu solasaldi honetara. Argi ikusi dugu, birusak gogor kolpatu duela kultura, guntzinaka ireki dira, liburu dendak, baita ere argitalpen berrien berri ere izaten ari gara azken bolada honetan, baina zuzeneko emanaldiak azkenengoak izango direla uste dugu. Zein ahul ikusten dugu gure sistema, orain? Ikusten dugu eta ikusten genuen. Pandemiak alde batetik erakutsi digu uste baino ahulagoak garela. Hau izan da alako reality bat, bizi izan gara, batez ere itzialdian reality batean, eta hau da laborategi sozial bat. Eta agian lehen oharkabean pasatzen zitzaizkigun gauza batzuei buruz ohartu gara edo gehiago ohartu gara, ezta? Eta haietako bat da, hain zuzen ere, kulturaren egoera, sistemaren egoera, baina hori bazegoen. Oain esan gehiake, irudi bat jartzegatik, area arloju bati buelta eman diogu, eta area oain beste modu batean jausten da, baina area da bat eta bera, are pikor berdina dira. Hori ez da aldatu. Orduan, oain dago ikusgarritasun handiagoa. Sistema ahul dago? Sistema ahul zegoen, ondo ezik zegoen. Eta hor ere, nahi beste irudi jarri. Talde arriskua, edo teiatutik jausten diren itokinak, hori izan gure sistema, ahul zegoen. Sistema iraunkon baten falta geneukan, ez? Aipatu duzu batzuk ja dagoeneko ikusten genuela edo zenutela, baina orain oso agerian geratu da. Ez dagoela ondo helduta edo, ez? Bai, iraunkortasuna ne ustez oso importantea da gurea bezalako sistemetan, non dana estatusa, edapena, dana da txikia, ez da, eta dana kontra dago, ez da. Baina nik igual iraunkortasuna baino gehiago azpimarratuko nuke hauskortasuna edo sendotasuna, nahi duzun tokitatik hartuta. Orduan, agian galdera da, daukagun sistema indartsuagoa izan daiteke? Eta erantzuna da bai. Orduan, gero, nola egingo du hori edo nola egin daiteke hori? Pues bitu, nik uste dut guk badaukagula menpekotasun handia administrazioarekiko. Administrazioa kontzeptu gisa, ez tokian toki daunean uneko administrazioa. Eta batzutan uste dut harreman ia edipiko bat daukagula. Orduan, administrazioa azken 40 urte hauetan bihurtu da, kasik pornografikoa. Pornografikoa ulertuta teoria postpornografikoen aritik tiraka. Gaieten monstro bilakatu da. Produktorea da, produktorea dira bietan, gidoilaria, zuzendaria, aktorea, fotokolen jabe, transgresoria izan gura du, zensoria ere bada, noski, administrazioa. Hori da alako narziso bat, gero eta handiagoa bilakatu dena. Orduan, eta gu askotan, nik sensazioa dakat, transatlantiko horren ubera ibiltzen garela, kareletik kaka botatzen dute, eta gu gara kaka hori jaten dugun itxasarrainak. Orduan, sistema indartu behar da, baina nork indartu behar du? Administrazioak indartu behar du? Nik uste dut ezetz. Hain zuzen ere, alde... Geuk sortzaiek ez bakarriko, eta gizarte osoak indartu beharko luke ez? Bai, nik uste dut sistema ahula da, igual kontuan hartuta, nolakoa den gure hizkuntza, erabilera, ezagutza, estatusa, berez duen boterea, agian neurrikoa da, baina izatez ahula da. Ahula da. Gu ez gara sistema gisa edo sektore gisa ez gara interlokutore baliagarri bat. Ahula esaten dugunean, ahula da ez txikia izan daiteke eta sendoa ez ere. Bai, Islandiakua txikia izango da, baina ziurrenik ez da ahula izango. Gurea bai, gurea ahula da. Orduan, hori nork osatu behar du hori? Nik uste dut, hori sektoretik edo sistema ditu nahi duzun bezala, berrosatu behar da, berrindartu behar da, guk pentsatu behar dugu kultura, nola eta bar,
Eta orduan, indartu enean, agian bilakatuko gara nor administrazioara jotzeko, baina nik uste dute hori geuk konpondu behar degula. Hautsenean ibili zara urte askotan, ez? Beraz, ezagutzen dituzu gure sortzaileak, ez? Urtetan, aurkezpen horietan, edo horiek antolatzen eta koordinatzen beste lagun batzuetekin ibili zara. Panorama beltza ikusten duzu, Durango izaten delako, ez? Edo hautsenea bera izaten delako, ez? Hor egiten dugun argazki erraldoi hori egun batzuetan, panorama beltza hortik aurkezpenak egiten diren kulturgile horientzat? Pues behitxu, nik ikusten dut, edo lehen bezain baltz, edo lehen bezain gris, ez dakitzelan esan. Netzako gauzak ez dira pandemiarekin zertxo ere aldatu. Lehen bat zegoen ja egoera, eta gaina uste dut gu geu sortzaileok aize amore ematekoa gara. Jarriko dut adibide bat, pixka bat muturrekoa eta tokiz kanpokoa. Gu ez gara metalarloko beharginak. Baina sortzaileak, eta jaz dinot bakarrik sistemako eragile guztiak, ez da? Baina batez ere sortzaileak. Sortzaileak dituzten baldintza ekonomikoak, baldintza profesionalak. Hori gertatuko balitz, demagun metalean, kaleak zuak hartuta egongo liatek ez da. Ordan, guk igual badaukagu handicap bat, eta da, hori, egitura hori ahula dala. Bai, badago sistema bat, badaude sare batzuk, badaude harreman batzuk, eta egitura egiazkoa da, bai. Eta gaina, tardofankismoan jarrita. Ordan, baina, eta handicap horren baitan, esan genezake, eta horrek bihurtzen gaitu ere ahul, sortzaile giza, ez garela profesionalak, oso profesional gutxi daude, eta gero behar bada gurea denean, badago taldearekiko erretzelo bat. Ez dakit, hori botatzen dut. Orduan, sortzailea da unibertso simboliko eta ideologiko horren euslea. Baina aldi berean ere da zaurgarriena. Eta sortzaile giza onartzen ditugu gauza batzuk, beste dozeinek onartuko ez lituzkenak. Orduan, nik uste hori aldatu behar da, baina geuk aldarazi behar dugu. Carmiño Úbedak, txap aldizkari honetan bertan zioen, euskalgintza dagoen tokian ere, euskalgintza eta kulturen artean ez dagoela mugarik, ez? Berak ikusten du, biak bat datozela, ez? Hizkuntza gutxitua dela gurea, eta horregaitik ez duela mugarik ikusten kultura eta euskalgintzaren inguruan. Bai, oso ados, hor badago, bai, ez dakit, arlo ez berdin bidi balira, holako mugalde bat oso lausoa, eta egia esateko dana hartzen duena, ez da? Baina gero muga adibidez, beste bi muga da, bebai, nolabait egoera horrek mugatu iten gaitu, edapen txikiak mugatu iten gaitu, estatus edo balio sozial txikiak mugatu iten gaitu, hori alde batetik, eta gero, guk ere muga egiten dugu beste auzo hizkuntza edo auzo kulturekin, Koldo Izagirrek esaten zuen autosiarako frogak liburuan, ez auzo hizkuntza baizik eta gain hizkuntzak eta gain kulturak, ez da? Ordan, hor ere muga dago, baina bai, erabat ados. Gurea zeleberkeria da, zuk hartzen dituzu hedabide nagusiak eta gure kultura beti oso lotua, ez dakit euskalgintzari, baina da bitzikeria, zeleberkeria, eta urte asko joan dira eta hortik ezin atera. Elkarrekin lan egin beharko genuke orain, ez? Kulturan inbertitzeko denok elkarrekin, ez bakarrik administraziotik, ez bakarrik ez digu bakarrik eskatu behar administrazio hori, baizik eta denok elkarrekin lan egin beharko genuke? Bai, nik, ez dut, nik bi aukera ikusten, bai, ezinbesteko ikusten dut, eta gainera, bi aukera posible. Bat izango litzateke, eta badaki saiakerak egon direla, sortzea, ez dakit zelan deitu, kulturaren elkartea edo kulturaren sindikatua, el sindikato del krimen, ez da, hori, halako egitura oso potente bat sistema ordezkatu, eta jakinda sisteman 11 geruza txiki daudela, eta interes, eta bai, ez da, baina, halako, ez dakit, eta izpilua, agian izan liteke
bertsozale elkartean, nik uste dut elkarteen artean potentena da, profesionaltasuna, amateurismoa, ondo lotzen ditu, zaleak, bebai. Klabea izan daiteke ere, ez? Beste esparru batzuetara begiratuta, ez? Baina, 11 elkarte daude, baina, posiblea litzateke halako figura bat sortzea? Agian nekez, ze badaude ja batzuk. Orduan, bai zelan edo alan, euren arteko harremanak, hori, nolabait estutu beharko lirateke, eta zerbait atera, baina nik uste gaur ez dakago indarrik, osea, kulturak ez daka indarrik inoren aurrean, ez dakitz. Iruditzen zaite, Bueno, hala ere, beste gai batera salto egingo dugu, azken urteetan, bira bezalako toki txiki batean zabiltza buru belarri, Bilbon erronda kalean kokatuta dagoen proiektu txikia bada ere, Bilbotar euskaldun askorentzat erraldoia izan da, ez? Azken urteetan eskaintza paregabea eskaini duzuelako, ekarri duzuelako hirira, ez? Leku txiki horiek izan daitezke, orain datorrenari erantzuna emateko, bastakit, soluzioa edo, ez dakit. Bira bezalako, gaztetxe, auzo elkarten leku txiki horiek, emankizunak egiteko edo. Bai, biztan da, ez da. Proiektu txiki horien tokian toki, ekarpena ikaragarria da. Eta, normalean gutxietzi egiten dugu. Dirua, arloko jendearentzat nondik atatzen da? Normalean, administraziotik. Direla jaiak, direla udal ekipamentuetan antolatutako, hori ondo ordaintzen da. Baina, gero nik esango nuke harremanak, egiazko harremanak, nor sortzen diren, jendearen eta sortzaileen artean, sinergiak, elkarlanak, zeinek sortzen ditu espazio simbolikoak, hori gertatzen da auzo bateko edo herri bateko proiektu, holako proiektu txiki baten, beti jende, kulturako jendearen gandik atatzen dana, ez da, bira proiektu txiki bada, bere ekarpen txikia egiten du auzoan, hirian, kulturan, hori besterik ez da, baina oso denbora gitzian, guk zabaldu genunean, han ez zegoen taberna bat, eta ezkena toki oso kutre bat, birak ez daka ekipamentu on bat, ekipo on bat, ez da, baina gero, zu hori bazoaz betetzen, eta betetzen duzu jendearekin, harremanekin, oso denbora gitzian, kalea piztu da, eta hor espazio simboliko bat sortzen da, bertso erronda sortu da kalean, alde zarrean, ikusten dituzu, Euskaltzaindia, Gaztetxe edo Kafe Barbilo bezalako eragile ezberdinak elkarlanean antzerki jardunaldi batzuk antolatzeko. Akustikoak, Ondarruko apaiurekin edo Iruñuko katakarrekin. Kaskagorrian behin egiten du irakurtaldiak ere, liburuen aurkezpenak. Bai, orduan, berez hori badoa betetzen, eta hori da sozer magmatikoa, magma bat dago gorrez da, eta orduan, guk ekonomia beti dugu kontra, baina funtzionatzen badu, ezan nahi du, norantza egokian ari garela. Konfinamenduan ere idazten ibili zara, antzerki bat idatzi duzu, ez? Oparoa izan da itxialdia, ez dakit, ez? Bai, nik gogor jo ninduen bitxoak, koronavirusak, eta egia esateko lehendabiziko astean sukarraldi latz baten egon nintzen, hil egiten nintzen, eskako txartean. Baina ja bigarren astean, berrogei aldian, batean, beste sukarraldi baten sartu nintzen, eta 2-3 egunetan, hori, kasu honetan humorezko bakarrizketa bat idatzi nuen, nahiko luzea, eta gaina bidali nizuen. Eta gero amaitu behar nuen gidoi bat, zine gidoi bat, eta gero, orduan, sorkuntza misterio bat da, batzutan ez dakazu edo gogorik, eta batean sartzen zara, barne sukar batek hartzen zaitxu, eta agertzen zaizkizu personaiak, eta egoera dramatikoak, edo egoera barregarriak, eta hori karagarria da. Hala ere jesarri egin behar da lanera, ez? Bai, ni hoian nengoen, hori, bai, 23 egun hoian. Gogor, baina, probestu dituzu lan egiteko ere. Bai.
eta pelikulak ikusteko, eta bizi nintzen de puta madre. Osea, jana ekartzen zidaten. Bueno, gogora ere ekarri nahi dugu, solasalditxo honetan, transituak zure performance ura, 2015an eginekoa hilabetez, ez, gaztelanialde batera utzi, alboratu, eta euskara hutsez jardun zenuen Bilbon, 2020an gaude, eta arrastu handia itxi zuen performance horrek, berez egin zenuenean ere, jende asko jarri zen begira, zure ekintza horri begira. Nola gogoratzen duzu ekintza hura? Behitxu, hasi horretik pixka bat, enekien egurtuko ninduten, euskal egintzakoek egurtuko ninduten, sozer fribola egitea gaitzik, ez da, baina azkenean, hau da, artekintza bat, amiltze bat, ez da. Eta, bueno, pues, gogoratzet hori izan zen, nolabait, euskaldunaren esperientzia performatiboa. Sortu nuen subjektu teoriko bat, subjektu hori gai izan 24 orduz euskeraz bizitzeko, nolabait erdaldunaren pare, euskaldunak sortzen du erdalduna, baina gero ez da gai 24 orduz euskeraz bizitzeko, orduan horretarako behar dezu hori anomaloa ez den subjektu bat sortu, teorikoa izan behar da, eta ondo pasatu nuen, eta hori izan zen nolabait artekintza orolez, ez da, proiektu individual bat, baina beti ere kolektibitateari begira. Eta hortik, zure ideia hori hartu eta egian, berdina egin zuten, baina ia kolektiboan. Eta ondoren iritsi zen Euskaraldia. Berez ere, Euskaraldiak ere proposatzen dugun euskaldun hori ere, beste ezaugarri batzuekin, hor bat dago hau bizi, belarri prest, baina bai da, pixka bat ariketa hortik abiatutako ideia bat, ez? Bai, ekintza kolektibo bat, individualetik kolektibora pasatu den ekintza bat da. Bai, kasu horretan hori da, eta planteamentua da, kolektibo, edo bentsa performantzea, praxia da, era kolektiboa, eta gero, baina, klaro, azkenian, nireak bezalea, proiektu performatiboa da, eta orduan, 3 fase ditu, lehendabizikoa da, ideien mailakoa, pentsatzea, zalantzak argitzea, konpartitzea, gero praxia dator, eta jolas bat. Ja, praxian igual guk gehiago jartzen dugu burua praxian, ez? Nola bizi daiteke hilabete batez, uko eginez gaztelerari Bilbon. Bai, baina heldu zara ja, murgildu zara, ez dakit, handik eta hemendik edan duzu, badakizu zer den belarri prest, badakizu zer den bestea, ja gogo eta askotan parte hartu duzu, incluso, zalantzekin ere, ez da, baina gero parte hartzen duzu, eta horrek eragiten duzu. Eragiten du. Batzuei gehiago, beste batzuei gitxiago. Norberari eragiten badio ere garrantzitsua da, ez? Bai. Hori da, norberari, baina gero ikusten da, toki batzuetan eragin handiagoa dakala, eta gero hirugarren fase da, ondorioak. Guztiok daukagu zerbait esateko, zerbait esperimentatu dugu eta konpartitzen dugu, ez da? Alegia, ni badakite oso jarrera zinikoak egon zirela, eta pertsona batzuen, honek ez du zertarako balio, balio du. Ziurrenik, honek ez du hiztun komunitatea salbatuko, baina azkenian, pentsamentu kritikoa sustatzen du, hau da, gogo eta praxia gogo eta, oso baliagarria da. Eta nik uste gehiago bultzatu beharko litzatekela, baina era kolektiboan, ez? Baina ez bakarrik Bilbon, zuk transitoak Bilbon egin zenuen, zu bakarrik izango genuke ez, naiz eta kontatu egin zenigun ez, prozesua, blog batean eta berrian bitartez, baina Euskaraldia bai da gainera, era kolektiboan, ez? Beraz, norbanako bakoitza ere, babestuagoa egon daiteke praxi horretan, da gogoetan, bietan, ez? Bai. Horrelakoetan, gero ere beste bat egin zenuen, beste performance bat, desagertu egin zinen, haren da nire, ez, deitzen zan, ez? Bai, hori oso divertigarri izan zen, aurrekoa baina hau gaina literarioa zen, adibidez hor badu referentzia batzuk, Enrique Vilamata zen, porque ella me lo pidió, o no me lo pidió, ez dakit. Marcel Chauven, Vidas imaginarias, non errealitatea eramaten dan
narratutakoa, hori da gauza bera, ez da? Eta, orduan, hemen agertzen da Arkaitzkano austerianona, Paul Auster, ala behar eta zori, orduan, nik Arkaitzi eskatu nion bizitza bat idazteko, eta nik bizi izango nula bizitza hori. Ez nekien zer idatziko zidan, ez nekien norabidaliko ninduen, zenbat egun, nik behar nuen, verifikadoria deitu nuen pertsona bat nire ondoan dana verifikatzeko, eta gainera, justo sasai hartan izan zen etaren desarmea, eta koina guztiarekin, verifikadore bat. Eta casting bat egin nuen biran, goatzen duzu. Bai, gogoratzen du. Gainera, egia asko castinga izan zen, zez. Jende asko aurkeztu ginen. Bai, hori ere performance bat izan zen, ze, karo, jende askori eskatu nizuen agertzeko, eta alako estralan egiteko, baina jendea ere aurkeztu zen, eta aukeratu nuen Ana Galarraga, Elurriarreko Ana Galarraga, eta orduan izan zen nire verifikadora, Anak etzekien, altzatzen zen eta deskubritzen zuen, ez zekien ezer, ez da, oso topatu nuen anekdota pila gertatu zitzaizkigun, eta bueno, Arkaitzek kriston gidoiatzi zuen, eta planteatu zuen, hau, identitateen inguruan ere bazan, eta bilaketa baten moduan. Bilatu behar genuen Irene Cortina existitzen ez zen emakume bat, eta hoteletara joaten ginen, vigiliak egiten genituen, kalean, Angrazian, egunero performance bat ere egiten nuen, oso gauza divertigarriak, eta azkenean, lagunak egin genituen, Rabalen lagun batzuk, eta mantentzen ditugu, eta goratzen naiz azken aurreko egunean, neu bilakatu nintzen Irene Cortina, travestitu behar izan nintzen, eta goratzen naiz, geratu ginela gauez joateko Poblezekeko jaietara, geratu ginen Rabaleko makina baja tabernan, oso ondo goratzen dut, eta hor agertzen naiz ni travestituta, eta lagunek egin berriak, ez da, biratzen ziguten, eta, hau, zer da? Nik ezin nuen azalpenik eman. Ezin dut, ezin nuen, Banintzen Irene Cortina, banintzen, momentu horretan, eta azalpenik egin gabe, eta oso ondo pasatu genuen. Beste gai bati salto eginez, zineman ere basabiltza, ez? Alabaki ekoiztetxean, gure oroitzapenak egin zenuten, sarriren inguruko laburmetrai txikiak hainbat euskal zuzendarirekin, eta orain Kamino Longorekin zabiltzate, ez? Ez dakite krisi honek oztopatu duen lana, edo hortxe bukatzen ari zineten, ez? Bai, oztopatu du, uste dute zinea ere, askotan, bidutzen zaite, zineari buruz gitxitan hitz egiten dugula, beti musika, beti literatura, beti zerkia, zinea, agian beti alde batera geratzen zaigu, eta egia da, pandemiak ere eragin du. Geldituta egon dira, ez, dena. Bai, baldintzatzen du. Hau da, proiektu dokumental bat, Josu Martínez, Etxaber Larreategi eta Ibai Castrorena orain dela 10 urte egin zuten Sagarren denbora, doku hartan jasotzen zuten Alfonso Etxegarai euskal deportatuaren bizitza, Sao Tomen deportatua, eta Cristian Etxaluzen bien bizitza, harremanak, eta 11 ertz islatzen ziren, egoera politikoa, deportazioa, 10 urte joan dira, ez du kontatuko ezer. Ez dut spoiler egingo. Ikusi nahi dugu, ez? 10 urte joan dira, gauzak aldatu dira, zentsu guztietan, eurentzat, politikan, eta orduan, egoki ikusi zuten berriro elkartzea hirurak, eta gainera, Josurekin, esan duzu, ez da, Adabaki ekoiztetxe txikian gaude, eta Josu ere badago beste ekoiztetxe baten iparraldean, Baigorrin, iparraldean, zehazki Baigorrin, Gaztibeltzan, eta gauzak egititu elkarrekin. Josurekin hainbat korto, orain ere, beste Josurekin korto bat daukagu egiteko. Beraz, basabiltzate, Kamino Longo bukatzen egongo da, ez? Edo hortxe? Bai, ari gara. Orain, bukatzen. Eta beste proiekturen batean zinemari dagokionez orain, galdetzen dizut. Basabiltzate ere? Ez, Josurekin ari gara, beste, korto batekin, baina, oraindik eta proiektua da. Proiektua. Bai, grabatu gabe dago eta dana. Eta,
bueno, lehen esan dizut, neu gidoi bat idatzi dut, eta nahiko genuke egin lehendabiziko largoa. Baina, karo, gure oroitzapenak luzeatzelako, baina, bueno, aldi berean labur asko, esango genuke. 12 labur, enkargu basa, baina nahiko genuke fikziozko largo bat egin, baina, ezke nahi izatetik, oain, oso komplikatu da largo bat egitea, ez dakit batez ere, gu bezalako ekoiztetxe txiki bat entzat, ez da? Odan, bertiko pixka bat ematen du eta, baina, bueno, guazen poliki. Hor dago atea irekita, ez? Bai, zikena da. Bueno, horren zain geratuko gara, ez? Luze horren zain. Bueno, ez dakit. Iritsiko da, agian, ez? Lehenago Kamiñolongo. Iritsiko alda. Kamiñolongo iritsiko da, ez? Lehenago, ez? Hori bai, ez? Bai, hori bidean dago, bai. Bidean dago. Lutxo, egia plazar bat izan da zurekin solasean aritzea. Nirea, plazarra, eskerrik asko. Hurrengo batera arte. Bai, hurrengo arte. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.